Jon Zabaleta, Jon Zabaletaren marrazki gintza asko maite detelako, baina uste euskal irakurle guztiok maite dugula Jon Zabaletaren lana. Eta denok izan degula momentu batean ala bestean bere lanarekiko lilura. Asko gaur garaian, ume garaian, baina adin batek iritsitageanok Jon Zabaletaren lilura aspaldi ezagutu genuen eta oso eraginkorra izan zen Jon Zabaletaren lana. Gaur egun, eta nik uste aldortatik erabat merezia lukeela saria, dauzkagun ilustratzaile oso honen artean izen nabarmena da Jon Zabaletarena. Baina bere ibilbide guzti hartzen baldin badugu, hasieratan 70etan eta Jon Zabaleta bidegile bat izan zen. Hasieran oso gutxi zeudenean markatu egin zuen eta oso modu importantean markatu zuen euskal kulturaren irudia. Euskal kultura irudi horrekin ere lotzen zen, Hortxe Jon Arriaga, Asun Barzola, baina Jon Zabaletaren lana nik uste ordutik onutza benetan eskertzekoa dela. Eta ez bakarrik aurrituratu gintzen, komikizaleak eganok beti izan dugu Jon Zabaletarekin oso lilura berezia, oso lan bereziak egin zituelako, zineara egin zuen, mimo bezala ibili izan oso urte importanteetan, eta bere bilbidea osoan ikusita, nik uste harrigarria dela gure kulturari eta gure bizitzari ekarri diona, eta benetan eskertzeko dela, eta ni asko poztu naiz sari hori ematen diozuelako, eta uste euskal kulturan bizi geran guztiok daukagula zerbait eskertzekoa eta esker honak emateko Jon Zabaletari. Eta beraz, egon dizuela zuri eta zorionak joni eta ospatuko dugu datorren ostegunean.